Zenbat anai arreba zinen? 14. 14 anai arreba. Eta zu gaztiena, sarreta? Ez. Sarretatik bigarrena. Ba guk eskolie, ez genuen eskolarik. Da joaten gintzen herriko eskolara, ba ordubeteko bidien. Da nauen kuartela guardia zibilena, daieko miek bukadilok entzuiten euskuen. Da gero juntasan hau zue, da joen zan al diputazion. Da eusudanan hartien, diputazioak eminun eskuela de barriada, la de 100, gurie da. Da, hanbereño biezin euskaldunak. Da, ineu dinien, bueno, izen zan una joia gultzatu. Soka sartoko itxen gendun, Da gero molaleku bape bauen da, hanbe bai. Anazure geunken guketzetik ordu betera edo, dan ayuntamientu hauen da joten deudin soinue. Da bate joten duen panderuetara joaten gintzezan. Panderu esena joten duen ikusten. Baina inunkeran ordureko listo etzera. 53. Jara maioren etornitzen dugu eta 12 urtegaz. Zen nire zenarra zan, usarte baserriko etornitzen horra eta gerra denporan gerreta guen baserrie. Basorra joan da apea ginen behin denok, apea zurik eta iriti egaz. Nire gizona, duren dugu uskurdin. Arbiazi sartzen. Han ezeutu nendu bai. Egon nintzen aleman batzu netzien. Daiek alemanak, negin niri ordu eminite. Inen duen 5 urte terdian. Da, geroan Durangon, da, haititek eta maukiten eldin, gu loiten duen pisu, ni loiten duen pisuek eta haitite zan berde zamar. Daiten eusten niri aztelenatan. Edo, abusko eta papaputxero. Iten eusten todavía no, cuando encuentro ya le diré. Esaten nintzen da, yo regala traje de boda. Si busca eta papaputxero iten eusten. Da, handik eskondu nintzen eta bai erregalazten traje. Edurne, zelan aldatu die gauzak, 100 urtetan? Bueno, ezen esan behin lehi. Ezen esan behin. Zer da geixen aldatu dana? Geixen aldatu dana zer da? Alkarren amistadie. Gehien da gero bizimo du ebe bai, Oin ondo bizizarela? Larrondo. Lan asko inako emakumieza? Bai. Balekien nire atzamarrak esatie. Zelan zelebrau diozu? Beste dozein negun letxe. Preparo dutzu sorpresan bat edo? Lora mordo bat. Da hilari gergozien etorri da. Dine usta, mama, zorionak. Eskerrik asko kariño esan dutzet eta guztetan dako gogegan era igotie. Denik eikitotzet sobrekami erretira. Zebestela zapatila eta guzti guaten da dezaten. Bueno, da kartut oparie, eta baite, zer da kartut, sobre txugaten eraztune. Hauen urteko eraztune, mama.